Baskoniako beste historiotxo bat. Kontatuko dizuet, oraingoan, Beleian aurkitutako ostrakei buruz. Non esan dizuet, Beleian, Iter 31 bidean, kaltzada bidean, Astorga eta Burdigala erdi-erdian. Noiz, beti eskatu izan da datatzea agertutako izkiriak, ogitazkiak, eta badaude datatuak. Oain argituko dizuedan historiagandik. Bazen behin, Karistia ondorengo, 283 urtean, Samuel izeneko Beleian pater pontifize bat. Hau da, obispo bat. Obispo horri, Erroman izendatu ziona Mario Caio, 28. Maximo Pontifize izan zen. Historia hau kokatuta dago 3. mendean, Kristo ondorengo 3. mendean, eta zehatz-mehatz 283. urtean. Nola dakidan hain zehatz urte horretan dela? Han agertu ziren ostrakak edo harri ladrillu hauetan dakarren izkiriak horretako itoa markatzen du. Ze ito? Mario Caio, aita santua, 28. aita santua, Maximo Pontifize ditzen zena garaian, urte horretakoa baizen bere izendapena. 283. urtean. Urte horretan beraz, Samuel izeneko beleiar bat izendatu izan zen, aita santu honengatik, Beleiako obispoa ohartzapezpikua. Beraz, urte horretatik aurrera, bai Samuel obispoa eta bai Mario papa edo aita santua, Beleian jaun, hor agertzen da beste ostraka baten, Beleian jaun. Hau da, bi gizon hauek izan ziren hamarkaldi horretan, Beleian jaun eta jabe esaten den orain, jaun eta jabe, baina garaietan bakarrik esaten zen jaun, jabe beste norbaitentzako aipamena baitzen. Zein zen jabe? Jabe, Beleiako beste ostraketan, uztartuta dago Jesus izenakin. Hemen ikustezue 3 ostraka. Lehenbizikoan, Jesus mi. Mirianen hasiera, Miriam Maria zen judutarrez. Hemen agertzen da jabe eta su bat edo sugar antzeko bat. Eta eskuinaldean Jesu jabe fili, Jesu jaberen seme. Hemengo ostraketan ikusten da Jesus eta Miriam amaren lotura. Goazen bueltatzea Caio aita santu hau eta bere osaba Diokleziano garaira. Hau da, 3. mendeko 283 urtean Caio aita santua izan zen, justu Diokleziano bere osaba Erromako enperadorea urrengo urtean, 284 urtean izan zenean. Mario Caio Kroaziarra zen jaiotzez, eta hil zen 286. urtean, apirilaren 2an, hain zuzen ere. Bere gazteztasunean eta Dioklezianoren hilo bazenez, Erromara juntzen
eta dakigunez Gabino santuaren, bere anaia Gabino santuaren, eta honen alaba Susana santuaren etxe parera juntzen bizitzera. Guazten aipatzea Mario Caio, aita santu honen eginbideak edo zergatik ezautzen den aita santu hau. Zetik, bigazoagatik. Alejandria eta Antiokia eskolak, hau da, liburutegi edo garaiko jakitun edo liburu guztiak, bai Antiokian, bai Alejandrian gordetzen ziren. Mario Caio honek garatu zituen eskola horiek, Antiokia eta Alejandriako eskolak. Hori ezaugarri bat, eta bigarrena zea izan zen. Adibidez, Beleiako Samuel bezalako pater pontifize bat izendatzeko, hartzapezpiku bat hautatzeko, 6 atal bete behar izana arautu zuen. Zeintzu dira 6 atal horiek? Hostiarioa izan bartzun, lektorea, akolitoa, exorcista, subdiakonoa, diakonoa eta azkenik apaiza. Samuel honek, 6 atal honek beteta zitun, eta beste bat ere betetazun, baina orain debekatua denez, garaietan etzen debekaturik, obispo bat edo hartzapezpiku bat eskontzea, edo emazte bat izatea. Eta Samuel honek, Simone emazte bat eskondua zegoen, eta dirudienez 2 alaba izan zitun. Sara eta Rut. Beti. Eta non agertzen da Samuel honek obispo edo gertatu zena Beleian? Ostraka hauetan, 3 ostraka hauetan. Non batean Samu agertzen da, bestean SMPT dala Samuel Pater, aita santua bezala, Pater Pontifice, eta beste baten agertzen da garaile bezala. Samu Pater Victus, Sam, hau da, Samu Victus, irabazizula, Beleiako jaun hori izatea. Samu hartzapezpiku honetaz, zerbait gehiago azaltzen dizkigute Beleiako ostrakak. Adibidez, honetan ikusten da onoko izkribu hau. Samu Belei Pater Pont, Ate Pont, hau da, Pater Pontifice, hartzapezpiku. Eta karabe edo bestaldean, ostrakaren bestaldean, Jesus Jafe Miriam ex Virgine izango dela Mariaren birgintasuna edo dena aipamena. Jarrai dezagun ja urrengo ostraka batekin non Samuel ere agertzen da, Samuel Jabe Fili, Jaberen seme, eta ostrakaren bueltan santutasunaren edo ikur bat, hau da, obaloa, bai? Oain arte 3 marratxo dira santutasunaren ikurra, baina beste hau ere horra agertzen da. Eta horretan jartzen du in nomine pat, hau da, euskeraz datorren azpikaldian atare izan. Bai? Beti ere ata, pater, lotzen du nolabait 2 hizkuntzatan agertzen den o aipatzen den izena bai da. Bai pater, bai aita, o atta, garaiko. Beste honetan agertzen da jabe geure atta. Eta beste honetan neure, barkatu, nere atta ze jabeta at
A aldea eta B aldea jarrai batean irakur behar da. Jarrai dezagun ere beste ostraketan non ata ere agertzen den izena baita. Adibidez honetan, geure ata zutan haien ekiz Jesus da. Egin badi zur badirudi, azken hau egin badi zure. Aita gure aitaren salmuaren zatitxo badela. Eta hasierako haien batzuk diote ez dela haien baizik mahatxa edo bit delako erderaz bit, kristauen ikurtzat zaukaten ekiz antzeko hori ere. Ikusi dugunez, zutan agertzen da ostraka honetan, zein beste honetan ere Eukaristiako edo jaunartzeko aipameneko ostraka honetan ere, jan uan zuta. Zutan formula hau ere beste honetan agertzen da. Espiralean idatzita, geure ata zutan geure ata. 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 Ostrakari buelta emanez, jabe zutan izana. Hau da, geure ata zutan geure ata, jabe zutan izana. Hau otoi bat da, transean erortzeko otoi aspergarri bat. Bestenetan berriz, irakurtzen dugu, geure ata zutan, zeura, ana, santu izan beti, zeure izena etor. Gure aitaren otoitza, baina esekin, lehen zetakin ahoskatzen zera. Ikusten denez, zeta eta eseren trataera, hemen agertzen zaigu beste ostrakaren bat, zutik edo sutik agertzen dena. Hau da, jan sut edan jan lo. Hau da, zutik edo zugandik, zuregandik. Samuel apezpiku honen jatortasuna edo etorria etzen bertakoa. Lektore, sorzista, diakono apaizau judutarra zen. Eta hizkuntzaz baliteke judutarra izatea. Judutarra kristaua. Eta bere komunitatea baizela euskalduna. Horretarako egokituzun bere hizkuntza eta salmoak bere komunitatea eramateko edo hartatzeko. Zergatik diodan judutarra zela? Ostraka hauetan ikusten denez, denak dira inri, edo ez da rip jartzen, inri. Judutarren erregetzat zaukaten Jesus. Bai. Eta simbolo guzti hauek Moises garaikoak dira. Hemen ikusten da Moises edo Abraham edo izandako espiritualtasun dun pertsona hau ikono honekin Sinai berez ja jartzen du honetako ostrakan, hori irakurtzen da Sinai mendia. Hau da, taulak edo aginduak edo 10 mandamenduen historia edo agertzen duten komikiaren bidez edo ostrakak. Judutarren eratorriko dogmak edo azalpenak. Bueno, judutarrak eta kristauan arteko zisma edo ezberdintasuna zea zen, ostraka hau, euskeraz dagoen berpizte
ostraka hau adierazten duena. Judutarrek ez zuen sinisten berpizterengan eta kristautasuna bai. Ber naz bizi, berriz naiz bizi. Ostraka honetan komikieran, esaten dugun bezala komikieran, eta marratxoak horrela tartekatuta, Jesusen bizitzaren pasarteak marrazten dituzte. Hemen ikusten da argi eta garbi jaiotza dela, Jose eta Maria eta Jesus jaioberria izarrakinta guzti, eta nola jarraitu ezakegu Jesus dela? 3 marratxo hauekin. Hemen bigarren honetan ikusten da, bikote badagola hor, marraztuta, eta hemen dagola Jesus 3 marratxo hilekin zerbait esaten bikoteari. Urrengoan ikusten da hemen dela Jesus 3 marratxoekin zerbait esaten ezkerraldean dagoen pertsonei. Hemen bestalde ikusten da eskua gora edo agresiboki bortizki zerbait esaten beste hauei. Urrengo pasartean hemen dago 3 marratxoak eta dute ikusten zer diodan irudi horiek. Hemen beste bat, ikusten dugu urrengoa hemen dela, eta azken figura hau edo azken bigarren figura hau azken afaria da. Osak, Iruña berean ez dago azken afari bat bakarrik, beste hau ere badao. Azkeneko irudi hau gurutzaldia, eta hemen ikusten da marratxoren bat eta ber naz bizi horren irudia. Ikusten dugu Jesusen aipamenak beti ere bere ama Miriam izenekoa judutarrez. Eta hemen ikusten dugu Jesus et Miriam, latinez edo lotura honekin. Eta hemen bere sehaskatxoa eta bere ama. Baina beste ostraketan lotura hori ta jartzen da euskeraz. Ez et, baizik ta. Eta hau zer da? Jan eta edan, hainbeste agertzen den jan eta edan eta lo formula. Eukaristia. Eukaristia zaukaten errito edo itura garrantzitsuena lain kristau haien artean. Zen maitasuna horretan erakuste zuten ogia partekatzea edo zaukaten bazka edo janaria txiroen edo behartsuen artean banatzean. Eukaristia kuriositatez karistiaren izen berekoa da. Hau da, agian erromatarrek deitu zuten karistiarrak Eukaristia egiten ikusi zutenei. Jan eta dan denos. Denok ez denos. Ez dakit denos izango den emaidazue jan eta dan garriak, hemen ere ikusten denez, ez dela bakarrik edan eta jan, baizik eta lo ere. Hau da, jaunartza izan bar luke partekatze bat bai edangarriena, jangarriena eta logariena. Hau da, transe osoan. Adituek esaten dutenez, lehenbiziko komunitate hau, kristau komunitate hau, nazareoak edo arrianismoarenak dira. Ezberdintasuna zea da, hirutasunean ez dutela sinisten. Ez zuten sinisten aita, seme eta espiritu santu batengan, baizik aita bakar batengan. Bestalde, arriano hauek edo nazareo hauek bai sinisten zutela ama birjinaren birjintasunean. Zein aipatzen den bakoitzeko birjine agertzen da. Ikustezagun hemen Jose Galimatea, et Miriam Virgine, Jesus, bai? Beste honetan, kristalezko ostraka baten, ata ama neure ji, el neu virgin. Bueno, Samuelen izendatzaile izan zen Mario Caio, aita santu hau, 286an hiltzen, eta aita santu honek hil ondoren bere osabak kristauen arkako epealdi bortitzena jasan izan zuten kristauek 300
3. urtetik 313. urte bitartekora. Eraso bortitz horiek gurutzaldiak gurutzaldietan bihurtzen ziren edo bukatzen zuten. Hemen ikusten denez lehenbiziko ostraka honetan Vulcano, Ceres, Telus, hau dira erromatar jainkoak edo jainkosak. Ceres adibidez Zerealarenak edo Zekalen deidade edo jainkosa. Ikusten da erromatar jainko eta jainkosa hauek gurutzaldit atuta nolabait esanez amaitutzat ematen zutela sinismen hau. Beste honetan aldiz ikusten da kristautasunaren gurutzaldia, non ikusten da 3 marratxo esrip eta 2 marratxoren santutasunaren edo espiritualtasunaren ikurrekin Jesus izan dakoa kristia o zistia hau. Hemen ere ikusten da neure ata ikur berberarekin, baina ikur hau da 3koa, hau da juten bagaia exorcismoaren erritorako ikur berbera. Ez dakit ikusten den. Hau da Manual Romano latinez egindako erritualak. Hemen bertan agertzen da ikur hori, hor neureatan datorrena. Neureata hori gaur gau hil da. Neure ama. Eta neure ama Roman hilda kristiana. Buruz bera emakumea delako. Azkenik, naia edo izen hori, nahi dudana, naia, borondatea deitzen dena, hemen hasi genuen esaten, egin behadi zure naia esaten dugu gaur. Non agertzen da naia? Hementxe. Jesus, Jose, ata eta Miriam ama alde batean, eta beste aldean jartzen du denos berriro esekin, zure naia. Beste honetan ere, neure el, neu naia. Zer da el? El da jainkoa aipatzeko beste hitz bat. Neure jainko, neu naia. Bueno, azkenik eta bukatzeko aipatu dugu Eukaristiaz eta aipatu behar dugu bataioaz edo eta bataioaren ikur edo aipamena dakagu Joan ostraka honetan, hauetan. Berriro ere ikurronekin bat, 3 lerro bateratutako ikurronekin, itxasontzi edo uretazko Joan, Iban, Fili, nolabait esan da, Iban Fili baldimazea bataiatuta zaude. Bueno, amaitzeko ikusi dugu Iruña Bereiako erlijio kutsuko aipamen hauek, euskarazko aipamen hauek, 3. mendean kokatuta daudela, eta 4. menderako izan zuten erasoaldia, Dioklezianoren erasoaldia. Non ikusi izan denez, 313. urtean bukatu zen. Zergatik bukatu zen? 2 aukera zaukalako Dioklezianok. Onartu kristautasunaren edapena, nahiko edatua zegoela erromatar gizarte horretan, edo suntsitzea. Eta naizta saiatu kristau guztiei
erasotzea edo hiltzea ez zuen lortu bere helbururik, naizta ikusi dugunez euskaldun batzuei edo karistiar batzuei gurutzaldiak emateaz. Baina ondoren, Nizeako konzilioa ondoren, 325 urteko konzilio ondoren, Konstantino lehen zen enperadoreak onartu zuen imperioaren erlijioa kristaua izatea. Hor bukatzen da benetazko edo hasierako kristautasunaren historiatxo hau.